Opa, arratsaldeon, espero dut untzazi destela Gasteizen. Ordan zoritxarrez naiz zuekin izaiten ahal arratsaldeuntan emanaldi bat dudalako, baina digitalizazioari esker nola bait zuen aurrean agertzen ari naiz orain, orduan gure gaiaren inguruan hitz egiteko aukera polita. Orduan, ni Mariz Urruti naiz, antzahilaria naiz, eta itzuli kompainarekin duela urte batzuk behin bazen internet ikusgarria sortu genuen. Orduan, gure gaurko gaia, arte esenikoak eta digitalizazio. Arte esenikoak nik uste gutxi gora behera badakibu zer diren, baina digitalizazio. Digitalizazioa Euskal Tzaindiaren arabera, informazioa zenbaki bidez kodetzea da. Eta hori da kondatzen duguna behin bazen internet ikusgarria. Behin bazen internet ipuin teknologiko bat da, denentzat zazpi urtetik goiti, eta kondatzen du interneten funtzionamendu teknikoa. Ikusgarrian dataren abenturak segitzen ditugu, data pakete eramaile bat da, eta paketeak ekartzen ditu interneten bazter guzietara. Baina, egun batez, deskubritzen du paketeen barnean 0 eta 1 zenbakiak badirela. Eta orduan, ulertu nahi du bezer den kode sekretu hau, eta azkenean, norendako lan egiten duen. Orduan, be, hasten da galdezka, bai, zerbitzarian, bideratzailean, ordenagailuan, eta azkenean, ulertzen du gizakientzat egiten duela lan. 0 eta 1 zenbaki horiek direla manera bat bilatzen ditugun informazio guziak kodetzeko eta gero erabiltzen ditugun pantailetan agerrazteko. Orduan, zer izan da digitalizazioaren lekua gure ikusgarria? Be, digitalizazioa gure gaia da, oso zentrala da gure obran. Baina ere, oso lagungarria izan da teknikoki. Ikusgarri honekin gure helburuetako bat zen denetan ematea. Bai antzukietan, baina ere erriko geletan. Orduan, nolabait digitalizazioari esker eta ere teknologiaren demokratizazioari esker, gai izan gira material guzia erosteko, eta gero, sistema bat sortzeko, ordenagailu bakar batekin teknika guzia kudeatzeko. Orduan, gure ikusgarrian, baditugu soinua, argia eta bideoa kudeatzeko. Eta efektu guziak zerrendatu ditugu, eta programa batean sartu ditugu, QLab deitzen da. Eta beste logiziel batzuekin lan egiten du, bakarrik espazio teklarekin efektu guziak lantzatzeko ikusgarriaren zehar. Orduan, teknikari bakar batekin lan egiten dut. Azkenean, ikusgarri honen emateko bakarrik bigira, nik pertsonai guziak egiten ditut, eta gero Elodin ere lankidea teknika. Orduan, hori, digitalizazioari esker, hori posible izan da. Gero, ikusgarrian gehitzen ditu ere efektu magiko batzuk. Zenta gure sistema honekin oso zehatzak gira efektuak igortzeko. Orduan adibidez batzutan hurbiltzen naiz pantailatik eta irudia aldatzen da memento honean eta bai ematen du zerbait aldatu dudanik irudian. Baina azkenean hortaz aparte, gure historioa aski klasikoa da. Bai, interneten kokatzen da, baina sustut dataren historioa kondatzen dugu. Dataren kezkak, nola maite mintzen den, nola beldur den, zer nahi duen, nola emozionatzen den azkenean eta espero dugu publikoa ere emozionatzen dela berarekin batera. Azkenean, ikusgarri honekin gure helburua zen jatea teknika, internet, mena teknika orokorrian oso konkretua dela, oso fisikoa zela, ez dela deus magikorik. Eta
ikusgarria sortzen ari ginenean, entzun genuen historio bat. Georgian, 2011an, emazte zahar batek apurtu zuen Armenia guziaren interneta 8 orduz. 8 orduz, etzen gehiago internetik egialde oso batean. Emazte honek lan egiten zuen metala saltzen. Orduan egun batez, bere baratzean, luja zilatu zuen eta hor kable bat atxeman zuen. Orduan kable hori lapurtu zuen kobrea bereskuratzeko eta internet apurtu zuen fisikoki. Hori guretzat oso deigarria izan zen. Nola bai kable fisikoak ziren gordetuak denetan. Usu galdera bat ere interneti buruz da, nun da interneten mapa? Nola mahazten aldugu hori? Azkenan ez zinda. Aldi bakoitzean, konektatzen garenean, sortzen ditugu informazio berriak, jasotzen ditugu informazioak, emititzen ditugu beste informazio batzuk. Eta informazio guzi horiek, gordetzen dira data center batzuetan. Ordan, data center da hangar erraldoi bat, nun zerbitzariak badiren. Zerbitzari bat da disko gogor handi bat, nun bai 0 eta bat zenbakiekin informazioak gordetzen diren. Duela guti, Frantzian izan da sute bat data center batean eta informazio asko galdu da. Webgune osoak desagertu dira, izan da Frantzian afera handi bat. Baina azkenean hori materiala da, ordenagailuak dira, kableak dira, horiek fisikoak dira, baina zinez erabiltzen duguna interneten da mamia. Eta mamia guk gizakiok sortzen dugu. Eta hori da sekulan antzi behar ez duguna. Egia da, digitalizazioak, teknologiak, bai, gure egiteko manerak aldatu dituztela, gauza batzuk gestu dituzte, argiki. Baina, duela guti hor eman genuen behin bazen internet erdu festivalean, hor Bilbon, eta muntaketan Iñakik galde egiten zidan, eta bideoproiektagailua itzaltzen da, emanaldi batean, zer egiten duzu, plan B daukazu, zerbait pentsatu duzue, eta ez, azkenean ez genuen hainbeste pentsatu. Eta imaginatzen aldu zuen bezala, emanaldi hortan, azken 5 minutuetan, bideoproiektagailua itzali da, eta segitu dut antzesten, zen da, mementoan, hori izen importanteena. Orduan, nik uste hori da gure santza. Bai, digitalizazioarekin gauza politak egiten ahal ditugu, baina azkenean egiten duguna, bai dantzan, bai antzerkian, bai zirkoan, bai musikan ere, gurea da. Eta azken urteetan teknologiarekin konparatuz, ez da inbeste aldatu. Historioak kontatzen ditugu, emozionetan oinarritzen gira, historioak kontatzeko eta publikoa konkistatzeko. Eta emozio horiek, bai sortzaileenak eta bai publikoarenak, nik uste ez dira sekulan digitalizatuko. Edo behar bada holograma bat naiz eta enaiz egiazki existitzen, baina orain usten zaituztet hortaz hitz egiten. Mil esker gonbidapenagatik eta laster arte.